Horretara, ateko sakea izango da Gernika taldearentzat. 7. minutuan gagoz, eta markagailuan bapesna momentu honetan ez dago golik. Bilbao Athletic eta Gernikaren arteko partidu honetan jente pilo bat etorri da Lezamara. Eguraldi bikaina, neskan partidua emoten. Parkamenak eskatu behar dugu, zor audioarekin, arazo txikitxo bat izan dugu, eta geure audioa, geure abotza esan heltzen, zeuen pantailetara konpondute dago, eta hementxe jarraitzen dugu, Unai Vencedorrek atzera, Gorka Perezegaz jokatu. Vivianek, Unai Vencedor inguruan, hortxe, Unai Baloiagaz, Gorka Perez, kapitainak barrio be, Unai Vencedorreri, Peru nolaskoain, Peru kaurera, ez da Larrazabal heldu, Ander helduko darinago, Anderrek atzera, Garrantxok baloia zuzenean kanpora bota, eta alboko sakia izango da Bilbao Athletic-entzat. Hortxe, Zilero. Baloia moztu Gernikak, Anderrek baloia urrundu, hor Pradera eta Vivian baloiaren bila. Baloiak urten egin dau eta Bilbao Athletic-entzat izango da alboko sakea. Eta Zilero katarako dau. Atzera guatara behar dauela dino epaileak. Epailea ez da komento nordan. Miguel Sesma, Erriosarra. Eta laguntzaileak Enrique Acero eta Guillermo Paz. Paz, horixe, bakea gondaiela partidu honetan be. Luze Landerrek, luze, hortxe Pradera eta Vivian borrokan, azkenean baloia Praderak eskerrez jaurti, Gorka Perezek urrendu, Unai Vencedorrek, ondo Iñigo Vicente iguazen kontra zoan, Iñigo Vicentek eskerrera, hortxe dago Muñoz, Kevinek urteten dutzo, Muñozek erdira, Iñigo Vicentek, Rojori emon, esker lateralaren kontrola, erdiratu, eta kontuz Garrantxo, Kormin zentralagaz, Carracedo lurrean min hartu da behor. Garrantxo eta Carracedo, zutundu da zentrala eta baita atezaina be. Boris, ez dugu inor lesionatxeri gure alako jokaldi baten. Eta baloia Gernika taldeko atezainak ipini deu jokoan, harinatara, hortxe Igorren kontrola, sombrero gaizka Larrazableri, Igorrek erdira Lander. Baloia moduten orain Gernika, Gorka, lurrea joan da falta. Ziroren falta, Gorkari egindakoa, epaileak lehenengo abisu eman dutzo, Bilbao Athleticeko eskuin lateralari, eta falta Gernikak ipiniko dau jokoan, Carracedo zentralak aizu zen be. Carracedok, emoten dau luze jokatuko dauala, hasiera baten emoten eban Gorkari emongo dutzola, baina azkenean luze jokatuko dau. Hortxe Carracedo, bigarren zutoinera, Gorka Perezek baloia urrundu, Parrak igutu, barrio be Landerrentzat zan baloi hori, bajatu gaizka Larrazabalek, burrukan Igor baloiagaz, eskerretik aurrean Peru nolaskoa indoko. Hortxe Igor, Peru atzean itxi, Zilero bebai, oso jokaldi ona Igorrek eskerretik egindako area barruan sartu, baloiak azkenean, ateko sakia, danak gelditu dira, nik esango nuke baloiak urten be ez dauela egin, jokalari guztiak gelditu dira, marrazainak ez dau banderatxo altzau, epailea pestau ezerra dirazi, baina azkenean, ateko sakea, Bilbao Athleticek atarako dago etxeko taldeak eta Etxebarri atezainak, luze, 11. minutuan gagoz, Lezaman ez dago golik, Bilbao Athletic eta Gernikaren artean. Villalibro horre burukan Landerregaz, kapitainen lurrera joan da, orain Gorka da lurrera joan dana, orain bai. Villalibreren falta, lehenengoa Landerreri ez dautzopitau parkatu, bigarrena Gorkari bai. Eta falta, Gernikak atarako dau. Gaur Gernika berdez jokatzen. Eta hortxe, atezaina, Garrantxo. Berak ipiniko dugu baloia jokoan, kanpoko talderentzat. Garrantxok luze, Pradera eta Vivian salto egiterakoan, baloia Igorrentzat,
Igorrek Anderregaz jokatu honek erdiratu, Praderaren kontrola ez da ona izan, urrundu egin dau Peruno Laskoainek, Kevinek buruz ikutu, kontuz arriskua dagoalako, Kevin eskumatik jokatuten, Muñoz defentsa lanetan, azkenean Kevinek atzera baloia, gortxeago Guarrotxenak baloiagaz jarritzen dago, azkenean baloiak urten eta alboko sakea Gernikarentzat izango da. Kevinek atarako dago alboko sakea. Gernikak baloi jabetzea minutu honetan, 12. minutua, oraintxe bertan bete da, Kevinek luze. Ez dago ezer, Peruno Laskoainek baloi urrundu, ja Asier Villalibre heltzen da baloi hortara, ez da helduko Asier. Eta alboko sakea barriro be Gernikarentzat izango da. Kevinek atarako dago alboko sake hori. Gernikaren aulkiaren aurrean, Urtsi Arrondo entrenatzailea Gernikan, estreineko Saurton, Javi Luazezen lekua betetan. Praderak baloia atzera, Landerrek erdiratu, best alderan dago Igorren kontrola, Joan Eginjako, Zilerok, defentzalanetan, Anderren erdiraketa, Peruno Laskoainek buruz ikutu, baloia Praderari heldu, hortxe aurrelariak pasea Igorrentzat, Igor eskerretik erdiratu eskuinumez, eta Etxebarriaren eskuetara, ondo ratezaina, segurtasuna moten, eta ipini baloia jokoan, Gorka Perez, gaur kapitain Bilbao Atletiken, barriro be, atezainari bueltau, Guarrotxenaren presiñoa dela eta Etxebarriak aurrerantza joateko Dinotzo euren zentralari, luze jokatu, Larrazabal, azkenean Anderre gorputxe ipini, ez dago faltarik, eta alboko sakea Gernikarentzat izango da, hortxe doa Ander. Alboko sake atarako dago eskar lateralak. Anderrek luze, Pradera eta Zilerok buruz ikutu, orain Gorka Perezek urrundu dau, Villalibre eta Carracedo burukan salto egiten dabe, Villalibrek ikutu eta kornerra izango da. Azkenean Carracedok baloia, kanpora bialdu daulako, falta eskatzen da hor Carracedok. Ez da falta eskatzen da bilen edo esan Eguzkiagaz, bere taldekidei Eguzkiagaz ez dauela baloia ikusi. Kontua alboko sakea Larrazabalek atarako dau. Beso altzau, Geizka Larrazabalek erdirek eta barrura doa, ez da Muñoz, rojo jaurti, erretxasean Muñoz, eta azkenean Gorka Perezek kanpora. Ateko sakea. Txaloak lezaman, Bilbao Atletikentzat lehenengo jokaldia arriskutsu esango genke, egitxe esan hor, Carracedo eta Imarrentzat, zentralentzat, Eguzkiak zuzenan emoten dut baita be atezainarentzat, garrantxo atezainarentzat. Eguzkia ja bajatzen dago, eta momentu honetan, hortxe errepikapena, Bilbao Atletikeko jokaldi hori. Esaten ibili naz Eguzkia bajatzen dauela, eta batez be atezain eta zentraleentzat, ba oso inkomodo, oso deserosoa, ez da? Zeia hor, zelai erditik aurrera apur bat gerizpiak eta dagoz, arkeugaren gerizpiak, baina ikusten dugu, orain bertan garrantxo, Gernikako atezaina, eskua aurrean ipinite, Eguzkiak emoten dautzalako, Bibian baloiagaz, hortxe Bibian eta Igor, ederto Bibien ekatzean itxi dau eskerregalekoa pasea Larrazabaleri, honekatzera Gorka Perez kontuz presiñoan parra, urrundu Gorka Perez ekal izan daue moduan eta azkenean, horre Bibien eta Igor usteo diela, lagunek egiten, epailak hor pakia askatzen dau, Igor eta Bibien eri, jazta, amaitu da. Futboleko kontuak. Anderrek atarako dau, aldoko sakea, luze Anderre, kare abarroan ipiniko dau, Zilerok buruz ikutu, Gorka Perez epe bai, baloi hori atara behar da, Pradera eta Zilerok ikutu dau, Larrazabalek bebai, Bibianek urrundu, Carracedok orain honetan, hortxe dagoz Pradera eta Zilerok barriro, baloia boteak emoten, bajatu du Praderak eta alboko sakea Gernikarentzat. Borroka handiko partidua, fizikoki oso partidu fizikoa, lehenengo 16 minutu honetan ikusi duguna, eta badinot, naizta salkapenean, Bilbao Atletik lehenengo egon 10 puntuaz, eta Gernikak puntu 2 bakarri daukazan, 17. tokian, orain arte behintzat, Gernika aurpegi oso ona emoten lezaman. Hortxe Urtsi, aginduak emoten bere jokalarei,
Atara, Gernika kontuz, Peru nolazkoainek urrundu eta azkenean ateko sakia izango da. Baloia Landerren gorputzean jo dagoelako. Ez dago golik. Atararin, atezainak. Zileroga jokatzeko. Zilerok erdira, Unai Vencedor. Unai Vencedorrek buru altzau. Eskerrera Rojoren kontrola ona da. Ametsi datorre Guarrotxena defentsa lanetan, Inigo Vicente. Landerrek lapurtu Guarrotxena, Parra, ez da Parra kontrolo horretara heldu. Eta baloia atzera atezainari, Guarrotxenak eskerrez, Rojo eta Guarrotxena salto egiten, azkenean Rojo ikutu dau. Urrundu Gernika taldeak alboko sakea Bilbao Atletikentzat. Rojo katarako dau. Alboko sake hori, luze, Villalibre topetan, Asier Villalibreren kontrola, Landerreri sombreroa, Asier Villalibre jarraitzen dau, hiru lau jokalari Gernikan, azkenean, normala denez, galdu, pase luzea Praderari, ez dago jokoz kanpo Pradera Etxebarriak urten, eta oso ondo atezainak baloia kanpora, oso adio Etxebarri atezaina, aukera hona zan Gernika talderentzat, eta orain Rojok, bueno, bapurtxu bat tardau egiten dau, alboko sake hori atarateko. Batez be, Bilbao Atletiko jokalariak barrio be, zelaian ondo kokatzeko. Kevinek atarako dau, Gernikarentzat alboko sake hori. Luze atara Kevinepe, area barru arte, Landerrek buruz ikutu, hortxe Gerriko kapitaina baloia galdu, Muñozek ino Bizinde Deritxa harto, Gorkaren pasea be, ez da ona, baina azkenean Gernika berrezuratu ez, orain Larrazabal minertu da be Gerriko jokalari bik, eta lurrean dagoz, pasea igorrentzat, eta lurrean dagoana Parra da, bota baloia kanpora, bai, bota baloia kanpora, Parrak min hartu dagoelako, bere taldekide bategaz izan da. Hor lurrean ikusten dugu Parra, bueno, zutundu da, ez da barazorik izango jarraitzeko Gernika taldeko jokalariak eta urtsi, iriondo hortxe ikusten dugu, Landerreri eginduak emoten, Bilbao Atletikek kiroltasunez baloia bueltau, txaloak lezaman, eta garrantxok ipiniko dago barrio be, baloia jokoa, Gernika taldentzat. Luze, Pradera eta Peru, azkenean baloia Gernikarentzat, hortxeago Parra. Parra katzera Gorkari, Parra barriro be, Inigo Vicente defentsa lanetan. Parra jarraitzen dau, baloia zapaldu ez dakit nolaz jokatu. Gorka, Gorkak azkenean atzera atezainari, barriro be taldea zelaian, ondo kokatzeko, eta garrantxok luze jokatuko dau. Baloi luzea, Pradera eta Peru nolazkoain, esparkatu Gorka Pere da, azkenean Bibienek urrundu dau, eta baloia zuzenean kanpora alboko sakea Gernikarentzat izango da. 20. minutua beteko da, laster baten, beraz, 25 minutu, lehenengo zati honeri falta izango jakosanak, beti be, epaileak luzatzen espada, orain arte bintzat, lehenengo 20 minutuetan ez da, motiborik egon, lehenengo zati hau luzatzeko, Anderrek atarako dago alboko sake hori ondino, Gernikaren zelaian, Anderrek luze atara Pradera tope gurean, Zilerok buruz barriro bekanpora, eta Gernikak atarako dago alboko sakea, 3 metro aurrerago, beraz, errugbian egiten da moduan, metroak irabazten, Gernika taldea, Anderrek alboko sakea, norentzat, barrio beluze, Pradera topetan, Zilerok buruz ikutu, orain Larrazabalek, Landerrek orain eskerrez, Bibienek urrundu, eta alboko sakea barrio be, Gernikarentzat, baina kasu honetan, baurrerago. Eta hori Gernikarentzat, ba hona da, metroak irabazten doazelako. Jente asko badinote, hurbildu dela Lezamara, Gernikatik jente asko etorri da. Lezamara etorteak beti tiroia izaten dau. Anderrek luze area barruan ipini alboko sake hori, azkenean baloia urrundu eginda Unai Vencedorrek, Villalibre eta Carracedo, azelako burrukea tanke binoen artean, Carracedo buruz baloia kanpora bota eta antxe doa Asier Villalibre, harina taratera, ez itxiozu Zilero hori baloia taraten eta taldea ondo kokatuten. Zilero katarako da alboko sakea, ez daki noga jokatu, batan batega jokatu beharko duzu ba. Azkenean Inigo Vicenteri emon, Zilero barriro be, Zilero katzera, Gorka Perez, kapitainak Rojori zabaldu, eskerrera, Rojo Muñozi izan dago inguruan, Unai Vencedorreri emon, Unai Vencedorrek Peru nolazkoaineri, Peru metroak irabazten baloia zapaldu, Pradera dauko horrean, Unai Vencedor barriro be, Euskarriak eskerrez, Rojo ez talduko baloi horretara, ez pentsetan. Ez, azkenean ez taldu, baloiak urten egin dau, eta teko sakia izango da,
Gernikarentzat. Hogeita bigarren minutuan gagoz laster helduko gara, lehenengo zati honetako erdira, eta momentuz behintzat ez dago golik lezaman. Jente asko, partidu gogorra esango neukenik, gola aukera nabarmenik ez Gernikak ez da Bilbao Athletic epe, baina badinote partidu gogorra dela. Ikusten gabizin hau, Garrantxo katarako dau, Gernika taldeko atezainak, eskumaz luze, hortxe barrio be, Pradera eta Peruno Laskoain, Sema bider ikusten gabizen jokaldi hau, goiti datozen baloi luze guztiak, Praderak eta Peruno Laskoainek egiten da burukan. Carracedo eta Villalibre orain, Carracedo zentralak atezainari, atezainak, ize hor Villalibreren presioa, orain beste atezainak, baloia urrundu, hor Unai Vencedor eta Landerrek buruz ikutu, Rojok urrundu, Lander lurrera joan da, Unai Vencedorrek Inigo Vicente metroa dauko zaurretik, eskerrera Muñoz dagoan tokira, aurrean Kevin dauko, hortxe jarritzen du Muñoze, Kevin atxean itxigure dau, baloia zapaldu egaleko txikia, kortxe Muñoz, erdiratu, hor azkenean ez dabe urrundu Gerrikakoek, Igorrek urrundu eta Zillerok ikutu alboko sakea Gerrikarentzat. Hor zentral biak apur bat, ez dakit despistau edo ez dira Carracedo eta Imaren artean konpondu, baloiak euren aurretik pasau, eta Gernikarrentzat zorionez Igorrek urrundu dau eta Zilleroren enkan baloiak jo ostean, alboko sakea izango da Urtsi Arrondoren taldearentzat. Atara Gernikak buruz ikutu zelan ez Praderak, honek ikutzen dauz buruz baloi guztiak. Zillero Karin atara Gorka Perez egaz jokatzeko. Eskerrera Rojo. Esker lateralak Unai Vencedorreri. Unai Vencedorrek Gorka Perez egaz jokatu. Vivian. Unai Vencedorre Gorka Perezeri. Kapitainak barrio be Unai Vencedorreri itzuli. Vivian. Hor lehenengo lerroan Gernikan, Pradera eta Parra dagoz defentsa lanetan. Zillero, baloia zapaldu Durangarrak, Peruno Laskoain, Zumaiarrak barrio be Unai Vencedorreri emon. Unai Vencedorrek ez da pasea ona, bai helduko da, Rojo. Atzera barrio be Gorka Perez eta venga, barrio be hasi. Unai Vencedor, Peruno Laskoain, barrio be Unai Vencedor. Inigo Vicente, baloia moditen ondo Bilbao Athletic, bai hor min gitxi egiten dau Vivianek atzean itxia aurkari bi, Gaizka Larrazabal, falta dago hor. Nik esango nuke falta ondala. Eta orain bai. Orain Vivianen falta dirazi dau. Nik esango nuke, Pradera esan nabila Vivianen bigarrena dala. Lehen falta Vivianek egin dagoanean epaileak matrikula hartu dutzo, lehenengo abisu emon eta Pradera hori esaten dabel, ja bigarrena jarraian dala. Baina nik esango nuke aurretik Gaizka Larrazabaleri falta egin dutziela, nahiz da egia zan ez dauen protesta askorik egin Bilbao Athleticeko jokalariak. Eta Carracedo katarako dau. Luze, falta hori, Aimar eta Gorka Perez, azkenean Parrak baloia bajatu, oso ondo atzan itxe aurkaria, Parrak jarraitzen daue baloiagaz, eskerrerantza, aurrean Peruno Laskoain dauko, hortxe jarraitzen daue Parrak, Peruno Laskoain defentsa lanetan, baloia atxera, Gorkari, Gorkak eskumaz joku aldatu guztiz, Rojok baloia ikutu baina Landerrentzat izango da, Landerrek Kevineri emon, azkenean baloia Bilbao Athletic berreskuratu Inigo Vicente Rojori, sarrea gogorra hor Kevinek egindakoa, ez dago ezer, ez dago faltarik, eta alboko sakia, etxeko talderentzat, geuritzat izango da Bilbao Athletic-entzat, Rojo katara Inigo Vicenteri baloia moztu, Parrak, Rojok orain, baloia gelditu, Muñoz egaleati jokatzen, Gerrikako hiru jokalari, baloia moztu Kevinek, hortxeago Landerren pasea, Gorrotxinen entzat luzegi, ez da helduko Gorrotxina baloi horretara, eta ateko sakia izango da Bilbao Athletic-entzat. 26. minutuan, Lezaman, ez dago golik, giro ederra futbolan jokatzeko. Bueno, jokalariek ez da hori esango, seguzkia aurpegian emoten dauta ia baloia ikusi beste egiten, danak eskua ipinitxe indioak egiten da moduen. Lander lurrera joan da, Kevin bebai, ez dago faltarek Inigo Vicentek buruz ikutu Gorka bebai, orain Unai Vencedor, bajatu Gorkak, atzera Carracedori. Carracedo, Gorka jokatu, Barrio be Carracedo,
Zentralak egalera, Ander. Eta Larrazabalek baloia kanpora, alboko sakea Gernikarentzat. Hortxe, urtsi, arrondo zutunik. Gaizka Larrazabale paino salata gehiago egiten dago. Gernikako entrenatzaileak, Gaizka Larrazabales, Gaizka Garitano esan guri izendot. Bilbao Atletikeko entrenatzailea. Atara Anderrek luze. Silerok ikutu nahi vencedor. Inigo Vicente Estaldu. Muñozek buruz atzera Rojori. Txarto, Rojok gora. Nolaskoainek buruz. Villalibre Estaldu. Carracedo baloia moztu dagoelako. Burruka izela hor, reparra eta vencedoren artean. Azkenean Gernikak baloia eroan. Pasea, falta eskatzen da behor, ez dago ezer. Pradera lurrera joan da, Bibien egaz burrukan. Epaiak ez dago ezer ikusi. Eta baloia Etxebarria Atezeinari helduiako. Bibian. Hortxe duzue barrio behar errepikapena. Lurrero da Pradera, epaiak hor ez dago ezer ikusi. Hortxe dago Rojo. Rojok baloia atzera. Gorka Perezeri emoteko. Unai vencedor. Venga, guazen mutile, guazen aportxua gehiago. Peru nolaskoain. Peru baloia zabaldu Bibianeri. Bibianek Silerogaz, ondora, Gaizka Larrazabal hortxe burukan Igorregaz, azkenean baloia Igorrek urrundu, eta alboko sakea Bilbao Atletikentzat. Oso mutil bizkorrak bai Gaizka Larrazabal eta baita Igor. Biak egalekoak, Silerok atarako dau, alboko sake hori, emoten dau, luze jokatuko daula Durangarrak. Area barruan ipini, Asier Villalibre danan kontra buruz ikutu, baloia zuzenean, Arantxo Atezainak jasoko dau. Eta Gernika taldeak barriro ipiniko dau baloia jokoan. Bueno, minutuak aurrean zaduaz. Laster hogeta behatzigarren minutua beteko da. Atara. Opa, falta gogorra, Unai Vencedorrei txartela hongo da. Landerreri, parkatu egingo dutzo. Baina Zaratia emetik entzun da. Inigo Vicente Katara. Hortxe duzue barrio berrepikapena. Bueno, aurretik eban deu Landarrek. Unai Vencedor. Bueno, epaileak esan dutzo. Lasai, txartelik ez dutzo atara. Villalibre, Jarti Ezkerrez, kondolo! Korne! Garrantxoren geldik eta itzela. Ze ondo Asier Villalibre. Eta ze ondo Garrantxo Atezaina baloia kornera. Hortxe duzue errepikapena. Jarti Ezkerrez, paradon. Biak ondo, biak oso ondo. Bai Asier Villalibre eta bai Garrantxo. Oso geldik eta hon Atezainak egindakoa. Kornerra atarako dau Bilbao Atletik. Hortxe doa Gaizka Larrazabal. Korner hori ataratera. Area barruen ipini Gaizkak. Baloia azkenean. Korner. Falta. Kornerra. Falta espada izan. Aimarren buruan jo dau baloiak. Baina Peru nolaskoainen falta dirazi dau epaileak. Eta baloia Gernikaren zat izango da. Zelako jokaldia Asier Villalibrek egin dauana. Itzela izan da. Eskerrez jaurti. Ia barrio hortxe dozu, errepikapena. Kontrola paparrez eskerrez jaurti. Eta Garrantxoren gelditu dabe. Itzela. Argazkilariak argazki ataraten egon badia. Oso argazki polite. Unai Vencedorrek buruz, Landerreri zuzenean. Gernika baloia modu duten. Gorkak baloia. Eskerrera. Hortxe dago Igor eta Silero. Atzean ezin itxi, Silero baloia berresuratu. Peru nolaskoain ez baloia galdu horre, Peru. Peru nolaskoain baloia gaz. Oso ondo, Peru. Baloia Gorka Perez Rojori zabaldu. Gernika oso goian presionetan. Gorka Perez oso goian presionetan. Etxebarria, Praderaren presioa, azkenean Atezainak luze. Buruz ikutu dau Silerok, baina horra banta guztia Carracedorentzat da. Eta Gernikeko zentralak baloia beste zentralari emon. Aimarreri, Aimarrek buru altzau, Kevin. Muñoz dator defensanetan, Kevinek luze Guarrotxena tope gurean. Rojo eta Guarrotxena, azkenean baloia. Ez dago ezerra dira ziepaileak, eskua eskatzen da Guarrotxenak. Baina baloia Gernikak berreskuratu. Gorkak atzera, Aimarreri. Aimarrek erdira parra, Perun laskoain aurrean. Ander laterala orain, esker laterala igoten, Igorregaz jokatu gure. Baina ondo gurutzatu da Bibian eta azkenean baloiak urten eginda bateko sakea Bilbao Atletikentzat. Venga, eta 12 minuturantza goaz. Gelditzeko dino, epaileak. Nora dator ba?
Guarrotxenari esanez, ez egiteko protestarik. Hor Guarrotxenak lehen eskua eskatu da Orojoren eskua, eta Marrazainari protestaka gelditu da. Orain Urtzi Arrondori izanez, bebai tranquil egoteko. Hortxe dozu errepikapena, Guarrotxenak protesta egiten dau, eta Marrazainari protesta. Horrezegaitik epaileak izan dutzo. Azkena, holan protesta egin eskeri hurrengoan, badakizu zer dauen. Rojo katarako dau. Alboko sake hori. Unai Vencedor, baloia eskatzen baina aurrera bota, txarto. Azkenean baloia, Gernika berreskuratu, Landerrek urrundu. Pradera eta Gorka Perez, Praderak ederto baloia bajatu. Lurrera falta, Unai Vencedorren falta. Bueno, lurrera joan da Pradera, eskuak azartu da baloia eta Unai Vencedorra dino, berak ez dutzela ikutu, baina normalean, kasu horretan, falta adierazten da. Eta Carracedo katadako da falta hori, bueno, Parra dator inguru dure. Ez, azkenean zentrala izango da. Bueno, niri kontrario ere batearen, Parra inguratu da. Bueno, batak eskumaz bestak eskerrez atarleike. Azkenean Carracedok, area barruan ipini, buruz ikutu daue Landerrek eta zuzenean Etxebarriaren eskuetara. Harin atara gure da batezainak. Asier Villalibre, horrez da Asier Villalibre ezer egiten. Baloiatzera, Bibian. Zentralak Rojori, esker lateralari, honen kontrola hona da. Íñigo Vicente. Íñigo Vicentek jokalari bi ditu ja, atzean itxi ditu biak. Íñigo Vicente jarrezen du baloiagaz, pasea Muñozentzat ondo gurutzatu da Imar, eta alboko sakea Bilbao Atletikentzat. Rojo katarako dago alboko sake hori. Atara, Íñigo Vicentega jokatzeko, baloia zapaldu, Rojo baloiagaz, Íñigo Vicente, atzean itxi daue Guarrotxena, Íñigo Vicente jarraitzen du baloiagaz, azkenean Parraren gorputzean jo eta baloia bereskuratu, Parra Gernikarentza, kontuz kontrasoagaz, eskumatik jokatzen Parra, aurrean Gorka Perez dauko, Parrak baloiagaz, azkenean iskin egin eta baloia galdu, Bilbao Athletic bereskuratu, benga guazen oraingo ez, Landerrek baloia moztu, Jokoz kanpo egoan Guarrotxena, horregaitik ez da jokaldian sartu, eta Pradera ez taldu, harinako heldu da atezaina. Bibian baloiagaz, benga, guazen mutilek, guazen Bilbao Athletic, Unai Vencedor, Bibianek Gorka Perezeri emon, beste zentralari emon, honek eskerrera Rojoren kontrola, eskerretik jokatzen Bilbao Athletic, Unai Vencedorrek buelta emon, hortxe, Parra eta Praderaren defentsa lan nabe ona da. Gorka Perezek Unai Vencedorreri emon. Unai Vencedorrek Bibianegaz jokatu. Zentralak Zilero, eskuin lateralak. Hortxe, Zilero atezainari, Etxebarri atezainari, eta Etxebarria Mario be Gorkagaz jokatuko da, beste zentralagaz. Gorka Perezek Unai Vencedorreri emon. Unai Vencedorrek nolaskoain. Peruk Zilero katzera, baloia Bibianentzat, zentralentzat, honek beste zentralari, Gorka Perez, kapitainak Unai Vencedorreri emon. Eta hortxe hasi behar da, erasoko jokoa, Bilbao Atletiken. Unai Vencedorrek eskerrera, Muñozek Paparrez kontrolatu, atxan itxidau Guarrotxena, hortxe jarraitzen dugu Muñozek, Larrazabal lehiaurtigin leke ez daulekuri topetan, pasea oso ona da Zilerorentzat, Zilero kerdinatu, ez da heldu Íñigo Vicente! Ez da heldu Íñigo Vicente, lastima, jokaldi oso ona, jokaldi bikaina, Bilbao Athleticek egindakoa, hortxe barrio berrepikapena, pasea oso ona da, erdiratu Zilerok, eta ez da Íñigo Vicente heldu. Eta Íñigo Vicenteren moskeoa, atezainari golpeak edo txaloak emoten, konsiderable. Atezainak atarako dau, Garrantxo, luze, barrio bezelanez, hortxe Pradera, baloi horren bile, Larrazabalik ikutu, Villalibrek oraingoan, Muñoz eta Lander, baloi hori Kevinentzat izango da, metro duko zauretik Kevinek, baloia zapaldu, Unai Vencedor oso ondo gorputza epinite, oso ondo, Unai Vencedor, bikain. Azkenean falta egin dutzo, baina jarraitzeko dino epaileak, eta oraingoan ja pito egingo dau. Bai, ja pito egingo dau, ze uste du Kevinek hiru falta 15 metrotan egin dutzola.
Rojo katzera. Gorka Perezek Bibianek jokatu. Bibianek beste aldera. Zilero. Baloia zapaldu lateralak. Barriro be Bibianeri emoteko. Gorka Perez. Unai vencedor. Unai vencedorrek erdira. Gorka Barriro be. Gorka Perezek Bibianek jokatu. Zentralak ez dakiz zer egin. Azkenean luze. Asier Villalibre topa gurean. Asier Villalibre eta Carracedo, azkenean Carracedo baloia atezeinari, atezeinak baloia urrundu, baloia zuzenean kanpora bota, eta alboko sakea Bilbao Athletic-entzat izango da, Zilero katarako dau. Zilero katara Gaizka Larrazabal topo gurean, aurrean Ander, Gaizka Larrazabal eta Ander hor burukan, korner ringuruan, Bizkarrez jokatzen, Bilbao Athletic-ko jokalaria, Zilero hori emon, honek erdiratu, Villalibrek buruz, Garrantxok berandu urten dau. Eta urrundu Gernika taldeak, Unai vencedor, Unai vencedorrek Rojori baloia zabaldu, eskerrera, honek erdira oso ondo Iñigo Vicenteri, Iñigo Vicente zer egiten dauan, Iñigo Vicentek eskumaz, korner. Ondo gurutzutu da Aimar, Iñigo Vicenteren jaurtik eta horretan, Aimar gurutzatu, hortxe duzue Barrio belengo errepikapena, Asier Villalibreren buruka da, Garrantxo berandu etorri da, Iñigo Vicente gerridatu luze egidoa baloi hori, Peruk buruz ikutu, urrundu Landerren falta egongo da. Ez da Gorka edo Lander da, neguzkek emoten duta, nik uste Gorka dala. Falta Gorkari egin dutza. Eta baloia kanpoko talderentzat izango da. 38. minutua, 7. Eta epaia Dineso Garrantxori moditeko. Baloia atzera ipinteko eta venga. Denporarik ez galtzeko. 7 minutu falta dira, lehenengo zatia amaitzeko. Eta Garrantxok ipiniko da baloia jokoan. Garrantxok, luze, zelan ez, Pradera eta Perun Laskoain. Baloien bila, oingoan Zumaiarrak ikutu dau, eta Carracedoren baloi hori kanpora joan da. Alboko sakea Bilbao Athletic-entzat. Zilerok ez dakit nogaz jokatu. Azkenean, luze, Gaizka Larrazabal ez da heldu, baloia Gerrika bajatu, Landerrek eskerrez baloia urrundu, Pradera eta Bibian kasu honetan, Parra baloiagaz, Parrak baloia atzera, Igorrek Ander eriemon, Anderrek atezainari, eta Garrantxok beste zentralari, Aimarreri, Aimar baloiagaz, Barrio be, atezaina presiñoan Asier Villalibre, atezainak luze, Nolaskoainek, Paparrez baloia kontrolatu, Iñigo Vicente pasea ona da, Gaizka Larrazabal, jokoskan badago Villalibre. Ez dau jarraitu aurrelariak, ze jokoskan gelditzen zan Asier Villalibre, eta pasea izan dalez, bazkinean kontrola be Gaizka Larrazabaleri luzegi joan jako, eta atezainak gelditu. Garrantxok atara, luze, Landerrek buruz ikutu, orain Rojok, Lander Barrio be, Barrotxenak erdira, Gorkak gehiago Parrari, Larrazabalek baloia mosteko zorian lurrera, Parra falta. Gaizkari txartela. Partiduko lehenengo txartela ikusiko da Gaizka Larrazabalek. Parrari egindako sarrera horregaitik atzetik, kontrasoa ekidin dau. Eta epaile jaunak, Miguel Sesma, Erriosarrak txartela atara dautzau partiduko lehenengoa. Gaizka Larrazabal ere hortxe dozue Barrio berrepikapena, lurrera doa Parra, atzetik faltia. Eta falta hori atarateko hortxe dago Gorka eta Igor. Gisa esian hiru jokalari, Iñigo Vicente, Gaizka Larrazabal eta Unai vencedor. Spray magiko hori. Ez da hori spray magikoa dan edo bizarrak enteko spraya. Pregunto dengot. Hortxe Gorka, area barren ipini, azkenean Gorka Perezek ikutu, urrundu Zilerok, Guarrotxenak buruz ikutu, orain Muñozek eta baloia Iñigo Vicenteri helduko jako, ez baloia galdu horre, ez egin bizikletarik eta ez baloia galdu falta. Bueno, ondo egindako falta da hori, txaloak urtsi arrondok, bere jokalariari Iñigo Vicente, erdira Peru,
Nolasco hainek Gaizka Larrazabaleri emon. Gaizka Larrazabalek atzera, Unai Benzedorrek zabaldu Peru Nolasco hainentza barriro. Zumaiarrak bestaldera, Bilar libre topetan, hone Paparrez baloia kontrolatu, zabaldu Muñozeri eskerretik, Rojoren laguntza duko. Muñoze jarraitzen du pasea Iñigo Vicenteri, Iñigo Vicente baloia gazoso, pase hona da Gaizka, Zillero, gol! Bilbao Atletiken gola, Zilleroren gola. Jokaldi oso ona, pase ederra, Iñigo Vicente kemontakoa, eta atzetik etorrite, eskuin lateralak Zillero, gola, denboraldiko lehenengo gola Durangarrarentzat, eta Bilbao Atletik aurretik ipintzen da markagailuan, 51. minutuan. Hortxe duzue barrio berrepikapena, Iñigo Vicente baloiagaz, hortxe hartzen da, zelako pase ona emoten dagoan oso ona, eta atzetik etorrite Zillerok barrura. 52. minutuan gagoz, etxeko taldea Bilbao Atletik aurretik ipintzen da markagailuan, Bilbao Atletikek bat, Zillero, Gernikak bapez. Eta minutu garrantzitsua, gola sartzeko, Atzen aldira heltzeko denpora gitxi falta da, 3 minutu baino ez. Eta, bueno, basarritien gol guztiak min egiten dabe, baina atzen aldira heltzeko denpora gitxitxo falta danean, oso gol psikologikoak izaten dira horrek. Eta Zillerok gol bikaina sartu da Bilbao Atletikentzat. Hortxe orain baloiagaz Lander, Pradera, bizkarrez jokatzen, Lander Rimon barrio be, Gorrotxena jokozkanpo egon, pasa ez da ona izan. Nik uste dute Gorrotxenak jokozkanpo egoala jakin dau eta, bueno, pasea Lander nabe, apurtxu bat harrika da izan da eta baloia zuzenean kanpora alboko sakea izango da. Bilbao Atletikentzat eta Rojo katarako dau, esker lateralak. Luze atara Rojok, hortxe Bialibre burukan, azkenan baloia urten egin dago eta Bilbao Atletikentzat izango da baloia. Bialibreren lana bikaina da galako jokaldietan, oingo honetan Kevinegaz izan da, baina Aimar eta Carracedo gazbea zelako burruka dukon. Gernikarra da ganera, Asier Bialibre, beretzabe partidu berezia, herriko taldearen kontra jokatzen da bielako. Carracedok buruz urrundu, Gorrotxena ez da baloi horten helduko eta alboko sakea Bilbao Atletikentzat izango da. 54. minutua beteko da, beraz minutu bat 55. minutu heltzeko ikusiko dugu japaileak zer luzatzen dagoan. Bibian baloiagaz, Bibianek zabaldu, Zillero dagoan tokira, hortze zuloa zabaltzen Igor Nolaskoain, Peruk moztu azkenean baloia lapurtu Parra lurrera falta. Nolaskoainen falta Parrari, ondo egindako falta. Baloia lapurtu eta Gernika kontra osan urtako aukera izan dagoelako. Eta falta garbia izan da. Egin beharreko falta, esaten da. Carracedo katarako dau, zentralak, Gernika taldeko zentralak. Ia zema luzatzen dagoen epailea lehengo zatia, zeozer luzatzen dau. Hortxe ikusten dugu Javi Arkotxa delegatua, Marrazainari deika. Marrazainak ez dautxo ikusi begiten, 15 segundu falta dira 55. minutu heltzeko. Emoten dago ez dagoela ezer luzatuko. Arkotxak ez dagoelako karteltxo hartzen, beraz. Emoten dago 55. amaituko dela. Urrundu Kevinek. Landerrek buruz, Pradera eta Gorka Perez, Landerreri emon, baloia kapitaina barrio Praderari, orain Gernika ondo, Gorrotxena eskumatik jokatuten, atxan itxegure Rojo eta alboko sakea Gerrikarentzat. Amaitu da lehenengo zatia, amaitu da. 55. minutua heldu eta ez dago ezer luzatu, beraz, Bilbao Atletik bat eta bat irabazten, 51. minutuan Zillerok sartutako golari esker. Bagoaz atzen aldira, laster bueltako gara zeuekaz, bigarren zatia zuzenean eskaintzeko momentuz behintzat, Bilbao Atletikek bat, Gernikak bapez. Erdirak eta barrura doa, ez da Muñoz, Rojo jarti, erretxasean Muñoz, eta azkenean Gorka Perez kanpora. Ateko sakea. Txaloak lezaman, normala denez, galdu, pase luzea Praderari, ez dago jokoz kanpo Pradera Etxebarriak urten, eta oso ondo atezainak baloia kanpora.
Oso adio hor Etxebarri atezaina. Epaileak esan dutzo, lasai, txarlik ez dutzatara. Bia libre, Jarti Ezkerrez, kongolo! Tigileke ez daulkuri topetan, pasea oso ona da Zillorentzat, Zillo kerdiratu, ez da heldu Iñigo Vicente. Pasea Iñigo Vicenteri, Iñigo Vicente baloia gazoso, pase ona da Gaizka, Zillero, gol, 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 gol. Ezkerrez? Seguru baietz. Guk ez dakigu Ezkerrez buruz, Arias kanpo, golik sartuko dugun. Bueno, baina gazteago gera. Beraz, gure debuta ikusi nahi bezu esama bezen aurten, egin gazteago no. Gainera, guzinatutako bi kamiseten zozketan sartuko zarete. Behin bakarri gara gazte. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Descubre un club con nombre propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Jerry, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. ¿Con la izquierda? Seguro que sí. Nosotros no sé si marcaremos con la izquierda, con la derecha, de fuera del área, de chilena. Bueno, pero los jóvenes somos nosotros. Así que si nos queréis ver debutar este año en San Mamés, haceros con el gaste abono. Además, entráis en el sorteo de nuestras camisetas firmadas. Solo se es joven una vez. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya. Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Jerry, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Zu ere barne zaituen sentimendua. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori.
Eskerrez? Seguro baietz. Guk ez dakigu eskerrez buruz, Arias kanpo, golik sartuko dugun. Bueno, baina gazteago gera. Beraz, gure debuta ikusi nahi bezu esan bezen aurten, egin gaztea bono. Gainera, guzinatutako bi kamiseten zozketan sartuko zarete. Behin bakarri gara gazte. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor, Descubre un club con nombre propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya, Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo, Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Nierri, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka, Un sentimiento del que formas parte. Ichi, Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. ¿Con la izquierda? Seguro que sí. Nosotros no sé si marcaremos con la izquierda, con la derecha, de fuera del área, de chilena. Bueno, pero los jóvenes somos nosotros. Así que si nos queréis ver debutar este año en San Mamés, haceros con el gaste abono. Además, entráis en el sorteo de nuestras camisetas firmadas. Solo se es joven una vez. Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor, Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya, Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo, Bizizazu San Mameseko emozioa. Nierri, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka, Zu ere barne zaituen sentimendua. Ichi, Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori.
Arratzaldeon barrio lezamatik. Aldaketa egonda Bilbao Atletiken Perunu Laskoain aulkian gelditu da. Nik ez daite arazo fizikoren bat edo golperen bat izango eban. Eta Bake sartu da bere lekua betetako Durangarrak beraz. Bigarren zati hau jokatzeko aukera izango da. Hortxe Villa Libre, Berroetan Parra eta Praderagaz. Bere herriko talderen kontra jokatzen gaur, Asier Villa Libre. El Búfalo de Gernika. Holan esaten dutza. Bueno, Bilbao Atletik ekipinik edo baloia jokoan dana dago prest. 45 minutu gehi luzapena aurretik. Bilbao Atletikek bat. Gernikak bapez. Unai Vencedorrek gaizka Larrazabaleri emon. Baloi honek atzera. Gorka Perezek Etxebarriari atezainek ez dut zondo emon. Baina Silerok ez da kontrolatu alboko sakea. Gernikaren zat izango da. Hortxe doa Ander. Alboko sake hori ataratera. Gernikako esker lateralak atarako dau. Alboko sake hori. Luze, area barruan ipinite. Pradera estaldu eta Etxebarriaren eskuetara zuzenean. Harin atara gure dau. Gernikako atezainak. Atara eskerrera. Gorka Perez. Gorka Perezek beste aldera. Bakek buruz ikutu. Gaizka Larrazabale Paparrez Asier Villa Libreri. Landerrek atzerik etorrite ondo. Carracedo Riemon. Carracedo atezainari. Eta Garrantxok baloia urrundu. Horre salto egindabe Guarrotxenak eta Rojok. Baloia esker lateralak erango dau. Rojok baloia aurrera. Paparrez bajatu Kevinek. Unai Vencedorreri zuzenean. Vencedorrek Bibienek jokatu. Bibienek eskumara. Silero. Bibian barriro be. Gorka Perez beste zentralari emon baloia. Rojo. Rojok Muñozega jokatu barruantza falta gogorra. Falta dago hor. Kevinek egindako falta garbia. Muñozeri. Muñozen zabe partidu berezi hau Gernika taldean egondako adalako. Iñigo Vicente. Iñigo Vicente katzera. Gorka Perez eriemon. Gorka Perezek baloia zapaldu. Iñigo Vicente. Besta aldera, hor ez dago inor. Baloia zuzenean Anderrentza da. Ander eta Bake burrukan, oso ondo, falta, bai, sakadatxo ondo hor, garbia. Epailak ez dago eserra dira, marrazina pez, baina falta garbia egin dutzo Anderrek Bakeri, Bake bizkorrago. Izan dalako, Unai Vencedor. Vencedorrek holduz txarto, Parra. Parrak berreskuratu baloia, berreskuratu Bibienek, Bilbao Atletikentzat ondo, Silero. Silerok baloia zapaldu erdira, Unai Vencedorreri emon, Unai Vencedorrek. Baloia Gorka Perezeri, kapitainak Rojori zabaldu. Esker lateralak hortxe, Muñoz egalekoak aurrean dauko Lander. Hortzi jarraitzen dago Rojok, pasean Muñozentzat, Kevin aurrean, pasea Rojori, gurutzatu eginda Aimar, eta azkenean baloia kanpora. Ateko sakia izango da Gernika taldearentzat, 59. minutuan gagozanean. Markagailuan Bilbao Atletikek bat, Sileroren gola. 51. minutuan Gernikak bapez. Baloia Kevin. Kevinek Aimarreri emon.
Hortxe dago Garrantxo. Garrantxok luze jokatu, Pradera eta Bibian, azkenean baloia, ez bat azbestarentzat, besoak asondo Praderak, bai. Praderak protesta egiten da, baina besoak asondo baloi hori, epailaren aurran izan da, eta epailak eskua pitau dau, Bibienek atarako dau, taldekidei aurrera joateko. Claro, barrezena, atezainak, Gorka Perez, hortxe doa Guarrotxena presioan, Gorka Perezek luze, hor ez dago inor, abantai guztia. Aimarrentza da, Aimar eta Villalibre burukan, azkenean Aimarrek baloia badazpada kanpora bota, eta alboko sakea Bilbao Atletikentzat izango da. Atararin rojo, Iñigo Vicentegaz, barriro be esker laterala, Iñigo Vicente katzera, Bibianeri, Praderaren presioa, Bibianek Sillorori emon, Sillerok baloia zapaldu atzean izteko Igor, beste aldera Iñigo Vicente, Paparrez, oso ondo, orain buruz, falta begin deutze, falta, bai Lander, falta izan da, naizta protesta egin, Gerrikako erdilariak, Unai Benzedorrek, Gorka Perezeri emon, Gorka Perezek Muñoz, egalekoak baloia zapaldu, atzera ez daulako lekua topetan, Gorka Perezek Bibianek luze nortopetan, inorbe Zor Karcedo gitxi eta baloia zuzenean atezinerentzat izango dalako. Garrantxo Kariña tala dau, Karracedo gaz jokatuteko, baloia zapaldu zentralak. Ez dakit nogaz jokatu, azkenean, eskumaz, pasea Praderari. Praderaren kontrola ez da hona izan, min hartu dago Praderak. Nik ustot, zutundu da. Hortxe dago Igor baloia gaz, Igorren pasea Praderari, ez dago jokoz kanpo Pradera, area barruan, gorputza ipini, Bibiendoko inguruan, Praderak barriro be Igorreri emon, honek erdiratu egilek eskerrez erdiratu, Etxebarrien eskuetara hor falta dago. Baina eskuagazi hartu dago alez, ari Iñigo Vicente, oazen Iñigo, kontrarazoan, Kevin atzetik, Iñigo Vicente jarraitzen baloiegaz, Iñigo Vicente, falta, bai, falta garbia, Imarrek egindakoa eta txartela, ez deutzotarako, nik esango nuke hor, min egiten dauen lekuan, hartu da balamin, hortxe duzu errepikapena, Iñigo Vicente, ez da berandu heltzen da Aimar, egia da Aimarrepe hortik ezin dagoela desagertu. Zan gure dut, Iñigo Vicente beren horabidean doa, Aimar gelditzen da, bien artean tupuste egiten dabe, eta ezin da bortik desagertu, baina falta da. Iñigo Vicenterentzat aukera ona, jaurtik eta egiteko. Giza esia kokatu, Garrantxok, Villalibre giza esian ipini da, Gernikako jokalariekaz batera, eta Iñigo Vicentek jaurtileke, 52. minutua, txistua jo, hortxe da Iñigo Vicentek, jaurti, gora. Gora joan jako baloia Iñigo Vicenteri, eta ateko sakea Gernika talderentzate izango da. Orain Garrantxo, prisatxoagaz, bat eta bapez galtzen doa lez Gernika, jazta lehengu moduan, eta Garrantxo katarako dau. Gernikaren zada ateko sake hori. Atezainak atara, luze. Kontrolatu Guarrotxenak, atzera Kevinegaz jokatzeko, Kevinek zentralari, Aimarrek erdira, hortxe dago Gorka, Parrari, jokaldi ona Gernikak orain, metro dukoz Parrak, eskerrera zabaldu, erdiratu, azkenean urrundu egin dago Gorka Perezek eta min hartu dugu Parrak, lurrean dago, golpea hartu daue Gernika taldeko jokalariak, epailak ez dago eserra dirazi, baina Parra lurrean dago. Hortxe ikusten dugu Parra lurrean, atezainagaz nipe, epailagaz, ja hanbeste ordu hemen neskan partidua, entrenamentua, epaila, atezaina, dana konfundidu egiten duz. Gorka katarako dau kornerra, Gernika talderentzat, aginduak emoten Urtzi Arrondo, aurkian zutunik, eskumako besoa altzau, laburrean jokatu badiko egin, baina txarto jokatu dabe. Eta hortxe Iñigo Vicente katarako dau.
Baloia kontrazoa, Inigo Vicente pasea, Gorka Larrazabal, bestaldea Muñoz dago, Gorka Larrazabal, ondo gurutzatu da Kevin, oso ondo Kevin eta zer, txartela ikusiko dago batan batek. Ba, Gorka izan da, nik usto protesta egitarren, Gorkari txartela. Bono, ba, Gernikaren lehenengo txartela, Gorka ikusi dago. Asekaz. Atara, alboko sakea Silerok, hortxe bake burukan, bakek erdiratu, urrundu egin dau zentrala, Gaizka gora. Gaizka Larrazabalen jaurtik eta gora joan da. Eta ateko sakea izango da Gernikarentzat. Berrogeta 15. minutuan gagoz, bat eta bapez. Bilbao Athletic irabazten. Silerok lehenengo zatian, berrogeta 1. minutuan, parkatu, sartutako golari esker. Hortxe atezaina Garrantxo luze eskumaz jokatu. Hor salto Guarrotxenak eta Rojok, lateralak buruz ikutu eta alboko sakea Gernikarentzat. Kevin baloiaren bile, korrika eta presaka. Lehen atara dutzen txartela Gorkari, nik ustot Inigo Vicenteri egindako, bueno, sarrera horregaitik izan da. Saltotxo egin da Inigo Vicentek eta azkenean ez da faltarik izan, baina harrapau ez gero, falta gogorra zan eta horrezegaitik atara dutzo Gorkari txartela. Erdiratu, Silerok buruz urrundu, baina baloi horretara helduko da Ander. Anderrek erdira, Parrak erdirago, hortxe dago Gorka. Gorkak pasa Kevineri, azkenean baloia, Villalibre hor burukan Carracedo gaz, Carracedo aurrera, Igorrek ikutu, bat bikoa egin, Ander eta Igorren artean, ez da baloi hortara helduko, lehenago helduko da Bibian, eta azkenean baloiak ez da urten, eta Bibianek eroango dau, luze atara, Bibianek, Carracedo eta Villalibre, azelako mutil indartzubi, urrundu Aimarrek, Guarrotxena eta Rojo, Guarrotxenak ikutu, hor abantal guztia, Gorka Perezentza da, honek atezainari emon, eta atezainak bada baloia urrundu Muñoz txikitsu data. Salto egin da bai, ez taldu. 1,65 deko, da ez taldu baloi horretara. Alboko sakea Kevinek atarago dago. Atara, Landerrega jokatu, kapitainak aurrera egin gure, baloia Praderarentzat, Rojok baloia kanpora bota. Kevinek atarako dago alboko sakea Gernikarentzat, Landerrega jokatu gure, kapitainak hor, gizon bi aurkari bi, azkenean baloia erdiratu Gernikak, hor ez da eser egon, urrundu egin dago Bakek, eta orain Komeriak Aimarrentzat, Aimarrek urrundu baloia Inigo Vicenteri, Inigo Vicenteri pasea Gaizka Larrazabalentzat, Carracedo buruz ikutu oso hor Carracedo. Se pase hona zan, Gaizkarentzat, eta Carracedok, nahikoa buruz ikutu, baloia ez heltzeko Gaizka Larrazabalari, Parrak baloia zabaldu, Kevin dagoan tokira, Kevinek Guarrotxenak jokatu, Guarrotxenak erdirantza, baloia galdu, Unai vencedor, pasea ez da ona, Kevinek barrio berreskuratu Gernikarentzat, eskerrera, Silerok baloia moztu, Gaizka Larrazabal, Silerok baloia erdira, Gorka Perez txaloak lezaman, Bilbao Athleticeko jokalarientzat, Bibianek atezainari emon, Presiñoan Parra eta Pradera, atezainak barrio be Bibian eriemon, Bibian metroak irabaziz, Pradera atzetik Presiñoan, Bibianek luze, txarto Randerrek, deskontrolau, ez pasau, azkenean baloia kanpora joan jako, esker lateralari, eta Silerok atarako dago esker laterala, atarako dago alboko sakea, Bakek lehenengoan txarto. Orain Gernikaren zabaloia, alboko sakea, Urtsi Arrondoren aurkiraren aurrean, hortxe dozu entrenatzailea, Gernikako entrenatzailea, besoak gurutzatuta, partidua zuzentzen, atara Anderrek, Pradera ez da baloi horretan heldu, Unai vencedor, Bake Gaizka Larrazabalari falta. Praderaren falta, Gaizka Larrazabalari egindakoa, eta Silerok
ipini baloia jokoan Bibien ere emoteko, eta honek beste zentralari, Gorka Perez. Gorka Perezek Bibien ere emon. Unai Vencedor. Pasea ez da ona, baina Gorka Perezek baloia berreskuratu, Unai Vencedor, Pradera presiñoan, baloia Etxebarria atezainari, eta atezainak eskumara Zillero ez da duko. Hombre, Bilbao Basketeko jokalari batek igual hartuko duke, baina Zillerok ez. Anderrek ipiniko da baloia jokoan. Atara. Unai Vencedorrek baloia urrundu. Baloia Imarreri helduko jako. Presioan Iñigo Vicente. Kevinek luze jokatu Guarrotxena tope gurean. Guarrotxena eta Rojo. Bote emon. Guarrotxenak. Sombrero egin gure izen dau. Laprastegin baloia Rojoren zat. Esker lateralak baloia atarako dau. Unai Vencedor. Epa, falta horratzetik etorrite igorrena, bai. Harin atara. Vencedorrek. Bibianek baloia zabaldu eskumara, Zillero, Pradera zuluak tapetan, Gaizka Larrazabalek Zillero jokatu, Zillero katzera Bibieneri emoteko, Bibianek Gorka Perez beste zentralari, Unai Vencedorri emon, eta hause da, sala de makinas, Bilbao Atletiken, Unai Vencedor, juveniletan igaz, oso demoraldi bikain egin, aurton Bilbao Atletikera salto, eta Gaizka Garitanoren plan guztietan sartzen da Unai Vencedor, juvenila, hortxe dago Bibian metroak irabaziz, Igor presiñoan, Bibianen pasea txarra, eta alboko sakea, Barriro Gernikan entzat izango da, hortxe doa Ander. Alboko sake hori ataratera, 61 minutuan gagoz eta aldaketa egongo da, Arkotxa, Bilbao Atletiko delegatua ikusten duguleko. Zenbaki falta dago, Carraceroren falta, bai. Carraceroren falta Villalibreri. Aldaketa egongo da, Gernika taldean. Eta ia nortzuk urten daben. Nik ustot Igorrek urtengo dauela. Baina ikusiko dugu. Ia aldaketa honetan, ez da orain ekingo, Urtsik dino itxeron, egin behar dela. Eta beraz, ez da Gernikak oraina egingo aldaketa, urrengo jokaldian igual. Arbitro, nun atara behar da ba? Hortxe, bale ba. Unai Vencedor eta Iñigo Vicente, baloiaren inguruan, ikutu laburrean, Vencedorrek Vicenteri, Iñigo Vicente Rojo emon, Rojo kerdiatu lurrean dago jokalari bat, eta Jokoskampo Bibian, hor min hartu batek beleunean, Ian ordan, lurrean dagoan jokalaria, nik uste bakedala, a ber. Nik uste hor belaunean min hartu dauela, eta nik esango neuke bakedala, eta belaunean eskua. Gandiaga izango da, ez, azkenean Guarrotxena da, Guarrotxena kanpora, eta Gandiaga barrura, hortxe duzu errepikapena. Guarrotxenak zelaia itxi eta Gandiaga sartuko da. Eta Bilbao Atletiken lurrean jokalaria, belaunean ipini eskua. Bitu, neskan partiduan, Maite Oroz izan da. Belauna min hartu eta itxura eskasa izan dau belaunak. Eta orain, nik uste dut bakedala lurrean dagoena. Eta ez dugu gure, aberi gehiagorik, Ze Maite Orozenak ez dugu itxura honik euki, aldaketa gongo da. Ez dugu itxura honik euki Maite Orozenak eta honep ez dugu itxura honik aldaketa eskatzen dabe. Hortxe dago errepikapena, nik ez guztu bera bakar egiten dauela. Nik uste bera bakarrik egiten dagoela, txalbak bakerentzat, urten barria, bakek nolazkoainen partez urten dau batzen aldizan. Eta ez dugu itxura honik, Belauneko lezin horrek bakarrik egiten diranak. Badinote, nesketan Maite Orozek hartu dauela min belaunean. Eta, ikusi dugu gero partidu ostean Maite, alako, belauna immobilizaute. Dalako tramangulo handi bat ipini dutze hainka guztian, izterretik orkatilera belaunaz moditeko. Basto gure disgustorik, ia zer estan. Pradera lurrera joan da, epaia dino horrez dagoela ezer.
Luze atara. Atezainak, orain Bilbao Athletic 10 jokalari gaz jokatuten. Aldaketa egin arte. Bake kanpoan dago, lesionauta. Rojo baloiagaz. Rojo katzera Atezainari, Etxebarria Atezainari. Luze, Etxebarriak. Asier Bialiberg, zelako injarra dukon honek. Urrundu orain Anderrek, baloia zuzenean. Gorka Perezentzat, Gorkak Atezainari. Honek Rojori zabaldu. Rojoren kontrola ez da ona izan. Azkenean baloia Gernika berreskuratuko dau. Parrak dauko baloia. Eta hortxe urtetako prest Salado da. Salado urtengo dau. Falta eskatzen dau Gernikak. Epaia dino ez dagoela ezer. Íñigo Vicente baloiagaz. Baloia zabaldu. Zillerorentzat. Zillerok atzean itxi gure Ander. Hortxe jarretzen du Zillerok Íñigo Vicente. Orain falta dago. Eta bai egonda. Bueno, baldaketa egongo da. Bakedoa kanpora eta Salado sartuko da. Eta zelako suerte txarra Bakek. Bigarren esatian urten, minutuak izan, barriro be. Eta lesionatu eginda, eta ia zerdukon, ia zerdukon. Bueno, urten dau Saladok, Bakeren lekua topetako. Animo, Bake, animo, ia eserrestan. Gaizka Larrazabalek atarako du falta. Bilbao Athleticek aldaketa bi eginda. Gernikar aldaketa bakarra egonda Gorrotxenak urtean. Eta Gandiaga sartu da. Gaizkak erdiratu, urrundu buruz. Bibian! Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Gol! Bilbao Athleticen gola. Bigarren gola. Talde zurigorrian Bibianek sartu dau. Eta partidua ez dut esango erabakite, baina oso ondo bideratuta izen dau. Bibianek Bilbao Athletic-entzat. 67. minutuan gagoz. Markagailuan Athleticek Bibianek sartutako gola, hortxe duzu errepikapena. Ez dago jokoz kanpo, atzelariak danak urtetan, Bibian gelditu da. Eta zentralaren gola, Bilbao Athleticek Gernikak bapez. Gernikak ipiniko da barriro baloia jokoan. Orain bai, aldaz gora, Gernikarrentzat partidua. 20 minuturen ez gehitxau. 25 gehi luzapena. Baina bi eta bapez ja. Pradera baloiagaz, hortzi jarraitzen dau Praderak. Ez da horre konpondu Gandiagagaz, baloiak urten egin dau. Muñozek, itxi, Kevin. Muñoz baloiagaz. Azkenien lurrea joan da, Bilbao Athleticeko jokalari Larrazabal, Muñoz bebai, ez dago faltarik, bai, orain bai pitau dau. Vencedorreri sarrera gogorra egin dutzo Gernika taldeko jokalaria, parkamenak eskatu kiroltasunez. Lander izan da kapitaina. Hemen danak ezagutzen dira. Hemen azken finean ezagunak eta lagunak asko eta asko dira. Jokalaria hainbat taldetan jokatute, euren artean be alkarren kontra askotan jokatuta eta bueno, arroio ona, normalean egoten da. Rojok baloia aurrera, Íñigo Vicente, oso ondo horre Aimar lurrera, baloia berresuratu Gernikarrentzat. Unai Vencedorren Muñozeri, Gernika berresuratu, Vencedorren barriro, falta gogorra. Jo, Vencedor gaur kobretan dabil, baina ondo. Bibian, Zillero, atzean itxi daue Igor. Hortxe dago Salado, Gaizka Larrazabal, baloia eroan Gaizkak. Gaizka Larrazabal egaletik aurrerantzadua, pasea Zillerorentzat. Zillero erdiratu, Gaizka ez taldu eta harinago heldu da Garrantxo. Txaloak Bilbao Athletic-entzat egindako jokaldi horregatik. Eta Garrantxo katarako da baloia. Luze atara Garrantxok, hortxe Salado eta Lander. Salado nora egin du saltoa. Íñigo Vicente,
Atzera honek Gorka Perezeri, kapitainak Bibieneri eta Bibienek atzerago. Etxebarriari, atezainak luze. Paparrez kontrolatu Rojok. Gorka Perezeri baloi emoteko. Txaloak orain barrio be. Kapitainak Bibienek jokatu. Bibienek Zillero hori emon. Luze Zillerok, baloia berreskuratu Anderrek. Ander baloiagaz, atzean itxi dau Villalibre, Anderrek jarraitzen dau, azkenean baloia moztu Bilbao Atletikek, baina ez dira horien artean konpondu, Igor baloiagaz, falta egin dutze, Igorreri epaiak ez dago ezer adirazi, Igorrek jarraitzen du baloiagaz, pase Anderreri, Anderrek eskerrez erdiratu, erremateaz Etxebarren eskuetara. Gandiaga izan da, erremate egin dagoena buruz, baina Gandiagaren eskuetara joan da baloia zuzenean, eta barriro be, Bilbao Atletikentzat izango da, baloia, hortxe dozu errepikapena, Gernikaren jokaldi ona, Igorrek eskerretik erdiratu eta Gandiagaren buruka da, Etxebarriak gelditu da, hortxe dozue, Bilbao Atletik erasora, Muñozek eskerrera Rojok erdiratu, urrundu Karrazedok, eta kontrasoan urtenguri dugu Gernikak, Gandiagaren pasea luze Giparraren zat, ez da baloi hori harrapauko, eta Rojok harinatara, animak emoten urtsi Arrondo bere jokalei, eta orain Gaizka Garitano, lasaiago ikusten dugu aukian, 2-1 irabazten dagoelako Bilbao Atletik Gernikaren kontra, 71. minutuan gagoz, 20 luzapena partidua amaitzeko, eta Gernika taldean Abaroak urtengo dau, urtsik bigarren aldaketa egingo dau. Kevinek baloia ondo moztu, baina pasa ez da ona izan, Gorka Perezek eskerrera hortxe Muñoz baloiagaz, Iñigo Vicente erdira, Bibian dagoan tokira, Bibianek Zillero gaz jokatu, Zilleroren pasea Gaizka Larrazabalentzat, Karrazedo kurteten dutzo, hor falta eskatzen dugu Gaizkak ez dago ezer, urrundu Gernika taldeak, Parra baloiagaz, Bibianek berreskuratu Bilbao Atletikentzat Unai Benzedorreri falta, epaia dino jarraitzeko, bueno, orain adierazi dago. Bueno, baldaketa gongo da Gernikan, Karrazedo doa kanpora, zentral bat kentzen dau. Eta Abaroa sartuko da, txaloak Karrazedo dentzat, hainbat diente torri da Gernikatik, partidua ikusten. Karrazedo dentzat txaloa, bostekoa urtsi Arrondok zentralari. Eta Abaroa orain eskerren ipiniko da, eta zentral moduan, ia badinot, Ander ipiniko da zentral moduan, eta Igor lateral moduan. Eta Abaroa apur bat aurrerago. Falta, Parraren falta. Beraz, Igor esker laterala, eta Ander eta Imar izango dira orain zentralak. Eta Abaroak jokatuko dau, lehen Igor egondan lekuan. Zillerok luze, Igorrentzat abantaila. Igorrek atezainari emon, Garrantxok luze jokatu, Pradera eta Bibianek ikutu, alboko sakea Gernikarentzat. Eze, Zillero, zuk ustu zuatarako. Igorrek atarako dau, alboko sake hori. Igorrek atara. Hortxe pase Abaroarentzat. Abaroaren pasa ez da ona izan, baloia zuzenean kanpora joan da, eta baloia Gernikak berreskuratuko dau. 73. minutuan gagoz, animoak emoten urtsi Arrondo bere jokalarei, Paparrez Villalibren kontrola Abaroa eskerretik Pradera jokatu, Praderak Parrari emon, Parra besta alderantza eskumanatzo da, orain buelta emon, pasea Gorkari, Gorkak Abaroari emon, eskerretik jokatzen orain Gernika, Abaroa jaurtegilek erdiratu, urrundu egin daue Gorka Perezek, baloiak urten egingo dau, Igorrek atarako da, orain Gernika, Korrika eta Presaka, Landerran, bakarri dago, ez dago ikusi Igorrek, hortxe Abaroa urten barrio be Igorreri emon baloia, barrurantza doa orain esker laterales jokatzen, baloia berreskuratu, ez dago berreskuratu, Gorkak baloia zabaldu, Abaroari emoteko, aurrean dauko Zillero, Abaroak erdira, Parra jaurti, Etxebarrien eskuetara. Jaurtik eta ona izan da,
baina zuzenen Navarroren eskura joan da, edo Etxebarrien eskuetara joan da, eta Etxebarriak ipingo da baloi jokoan. Luze jokatu, Villalibrek, Anderregaz burukan, azkenean baloia Igorrek eroan dau, bere atezenari emoteko, Garrantxori emoteko, Garrantxok luze, bestaldera, antxe dago ze Gandiaga eta Rojo, azkenean Rojok baloia ikutu, baina baloia Landerreri etorikoeko falta. Bai, Unai Vencedorrek, Landerreri gendako falta, ez dago ikusi, horixe dinotxo Vencedorrek, ez dut ikusi, gora begiri joan da, ze baloia goitik etorri da, tupuzte eginda bebiak, eta, bueno, falta garbia izan da. Gernika taldeak ipiniko da baloia jokoan, gisa esian Inigo Vicente, epailak dinotxo, apur bat atzerago joan behar dauela, bueno, bazkenengo, ordu laurdenean gehi luzapena, hortxe sartuko da partidua, atara baloia Gernikak, errematea Aimarrena izan da uste dut, baina baloia zuzenean kanpora joan da, Urtsi Arrondo hor, Marrazenagaz berbetan. Ez da, Gernikako entrenatzaileak zer dinoan. Ez dago gustora Urtsi. Gustora dagoana gaizka aritano da. Bere taldea bi eta bapes irabazten. Apur bat orain bakeren lesinoa pentsetan ez da. Ez dauka itxuro honik. Durangarrakor berak bakarrik lurrera joan da. Eta bai jasan, itxura eskasa dauko. Eta badinote, goiziako partiduan, eskan partiduan, Atletikek galdu egin dago Atletico Madrilen kontra 2-4, baina txarrena maite orozen lesinoa izan leike, hor belaunean min hartu dagoelako, eta bakeren abe antzekoa izan leiteke. Urrundu Garrantxok, eskerrez, Praderak paparrez parrari enbon, Lander, kapitainak gehiago zabaldu, hortxe dago Gandiaga, laguntzen Kevin, hortxe dago Kevin entzabaloia, Kevinek erdiratu eta kornerra izango da, ez Etxebarriak ekidin dau, atezainak. Eta baloia Bilbao Atletik entzat izango da barrio be. Sakatu gehiago dino Urtsik. Ja, oia. Ez da erreza ja, 76 minutuan gagoz eta bi eta bapes galtzen joan, entrenatzaileak beti gehiago gure dabe, baina nekea behigarri egiten da. Alboko sakea Bilbao Atletik entzat izango da, Gernikak eurentzat eskatzen eban, baina Marrazinak dino, Abaroa izan dela azkena baloi hori ikututen, eta Zilero katarako da Alboko sake hori. Hortxe leku eskatzen epailari. Epaila dino hortik atara behar dela. Luze atara hortxe Asier Villalibre burukan. Anderregaz azelako burruke Alen Carracedo gaz izan da, orain Anderregaz dauka. Gernika taldea baloia urrundu. Salado baloiagaz. Epa, Salado Landerre ikutu. Urrundu Gorka Perezek. Asier Villalibreren pasea oso ona. Gaizka, bai, jokoz kanpo. Bueno, Marrazeina ni baino beto ikusi dau. Bueno, hor, Azarre, Gaizka Larrazabal eta Gernika taldeko jokalaria, bueno, azkenean ez da zer pasau, Ander eta Gaizkaren artean, Ander azkenean, bueno, bostekoa jo, hortxe dozu errepikapena pasea. Bueno, ez que perspektiba hortatik besta erreza. Lander, buruz ikutu kapitainak, Urrundu Rojok, Inigo Vicente, baloia bajatu Inigo Vicentek, pasea Muñozentzat, hortxe Muñozek para Laprast egin dau, bai jarraitu egiten dau. Muñoz baloiagaz pasea Inigo Vicenteri, atzetik etorite para berrezuratzeko zorian, azkenean Gernikak baloia berrezuratu, Unai Vencedor lurrera, Inigo Vicente bakarrik geltuko da, Inigo Vicente, gol! Bilbao Atletiken hirugarrena, Inigo Vicenteren gola eta partidua erabakita izten dau Bilbao Atletikek. Garik esaten dau, ¿qué es lo que quiere la gente? Gol de Inigo Vicente. Ba hortxe dozue. Inigo Vicenteren hirugarrena eta Bilbao Atletikek, ez Inigo Vicenteren hirugarrena ez, Inigo Vicenteren lehenengoa.
Bilbao Atletiken irugarrena, eta Benito kurtengo dau, Villalibreren parte seguru. Irugarren eta azkenengo aldaketa egingo dau, Gaizka Garitanok, kanpora joango da Villalibre, eta Benito sartuko da. Bere ordez, minutuak izango dauz Benito gaurko partidu honetan be. Hortxe dozu aldaketa bez asmatu indonik. Villalibre doa kanpora, Gernikarraren txalo zaparra da. Patxi Ferreira, Bilbao Atletiko bigarren entrenatzailea, Benitori egindu eken moten. Gernikan bealdaketa dago da Iker dagoalako urtetako prest. Villalibre kanpora, hirugarren aldaketa eginda Bilbao Atletikek. Alpazier, barrura doa Benito, eta Pradera da kanpora Gernikan, eta Iker sartuko da. Bueno, hiru aldaketak eginda bez, talde biek. Beraz, aldaketa guztiak eginda, 80. minutuan gagozanean, 10 gehi luzapena partidu amaitzeko. Abaroak baloia erdira, hortxe dago Gorka. Gorkak baloia zabaldu, Kevin dagoan tokira, Kevinek baloia zapaldu. Gorka barrio be, urrundu Gorka Perezek, Gorka Itorrieko baloia, orain Ander izan da baloia urrundu dagoana. Rojok buruz ikutu. Hortxe Inigo Vicente barrio be baloiagaz, aurrean Amimar dauko, Inigo Vicente jarraitzen da, Inigo Vicentek erdira Larrazabal jaurti, gelditu Garrantxok. Bueno, ondoen ondako kontrazoa barrio be, Bilbao Atletikek. Eta urtsi arrundu hortxe, ondino txaloka ikusten dugu, bere jokalariak animetan. Gaizka gustora hortxe errepikapena barrio be, aurreko jokaldiaren errepikapena. Ondo esan dut, Zilerok buruz, Unai Benzedorrek, baloia zuzenean Landerreri. Gernikako kapitainak Kabaroari emon. Hone gehiago zabaldu, Parra dagoan tokira. Parrak atzera, Igorrek atzerago. Hortziago Ander. Eta Anderrek atezainari emon. Garrantxori. Garrantxok luze jokatuko dau. 81. minutuan. Garrantxok luze. De portero a portero. Y tiro porque me toca. Rojo. Muñoz. Muñoz ekatzera Bibian. Honek eskerrez. Luze. Hortxe Benito contra todos. Azkenean Benito buruz ikutu, baloia kurten egingo dago ez da urten. Igorrek baloia, gorde dagoelako, atezainari emon, eta atezainak eskerrez. Baloia urrundu, Zilerorentzat, abantaila buruz ikutu. Barrio be Igorrek baloia kontrolatu, Gernikarentzat, badbiko egin Gorkagaz. Igorrek Abaroari emon. Hortze Bibianek urten, baloia lapurtu, Bibianek Bilbao Atletikentzat, pasea Inigo Vicenterentzat, horrez bata ez besteak, ez Inigo Vicentek ez Aimarrek ez da baloia ikutu, eta zuzenean baloia Garrantxo atezainarentzat. Arinatara esker lateralera, Igor dagoan tokira, Igor metroak irabaziz, Gaizka Larrazabal dauko aurrean, Igorren pasea, Ikerrentzat, baloia ondo gurutzatu da Bibian, baloia kanpora bota, eta alboko sakea Gernikarrentzat izango da, 3 eta Bapes markagailuan, Atletikek erabakita dauko partidua. Hortxe baloia gaze Gorkak erdiratu, zuzenean atezainaren eskuetara. Eta orain lasaitasun eskatzen dabena Gaizka Garitano da. Bilbao Atletikek orain ez dauka prixarik. Markagailuan abantaila handia. Zilerok 51. minutuan, 1 eta Bapesekoa, Bibianek 66. 2 eta Bapes, eta orain dela gitxi, 78. minutuan Inigo Vicenteren gola, Iker baloiagaz, Ikerrek jarritzen bera bakarri dago, azkenean baloia falta. Ez, Babaroa lurrea joan da, eta ez dago ezer adirazi epaileak, ganera mina hartu da Babaroak, lurrean dago. Baloiagaz Bilbao Atletik, zutundu da Babaroa, Saladok eskerrera, Inigo Vicente dagoan tokira, aurrean Kevin dauko. Inigo Vicente jarraitzen daue baloiagaz. Erdira, Saladok buelta emon atzera, Vencedor, Gorka Perez, Bibian, ondo orain Bilbao Atletik baloia mobiduten, Zilerok Gaizka Larrazabalega jokatu gure, baina Igorrek baloia moztu dau. Hortxe Igor, oso ondo aurrerantza, indartzu. Unai Benzedorrek kanpora, ondo Igorre. Esker lateral moduan, eta 84. minutuan 25 metro egitea hain indartzu ez da erreza.
Berak atara Anderrega jokatuteko. Anderrek beste zentralari, Aimar. Aimarrek luze jokatu, Abaroak buruz ikutu, ez dago jokoz kanpo, bai, jokoz kanpo dago. Ez dago, esan dut, baina hori esan dutenean, Marrazainak ni entzun eta banderatxo altzau dago. Bilbao Atletikentzat baloia ondo jokatzeko dinotzo Bibianeri. 84 minutua bete da, Lesan Matilla jente hasi daia apurke joaten. Markagailuan 3 eta bapeseko agazdan erabakita dagoalako. Kotxearin atarateko izango da, karabanak ez hartzeko. Falta gogorra orain Parrak, Unai Benzedorreri eta txartela ikusiko dau. Gernikarentzat bigarrena izango da, Gorkak ikusi dau lehenengoa. Eta Parrak ikusiko da orain Gernikarentzat bigarren txartel horia. Bilbao Atletiken Gaizka Larrazabalek ikusi dago. Hortxe dozue barrio behar errepikapena, berandu heldu da Parra. Unai Benzedorre egindako falta horretan. Eta merezitako falta. Bibianek atarako dago. Atzera, Atezainak jokatu. Bibian barriro behar. Bibianek best aldera Inigo Vicenteri kontrola ona. Inigo Vicente Muñozentzat, gehiago zabaldu, Antxedo Arrojo, orain esprinan, gehiago laguntzera Inigo Vicente. Erdira. Saladok baloia Inigo Vicenteri barriro. Muñoz. Inigok best aldera, Unai Benzedor. Unai Benzedorrek atzean itxi dau, oso ondo Unai Benzedor. Parra atzean itxite, Atezainari. Atezainak luze, zuzenean baloia kanpora. Alboko sakea Gernikarentzat. 86 minutuan gagoz. 4 luzapena partidu amaitzeko. Igorrek atarako dago. Alboko sakea. Gorka Moskeuta, horre baloia itzultzen dagoen mutiltxoagaz, ze prisagi itxigaz bueltau dago. Landerrek eskerrera bestaldera Igor tope gurean, Zilero aurrean dauko, Igorrek paparrez kontrolatu, Zilero dauko aurrean, hor zei jarraitzen dago baloiagaz esker orain lateralak, pase ona Parrarentzat, kontrola ez da Parraren onda izan, Bibianek baloia urrundu, zuzenean Anderreri helduko jako, eta Anderrek badazpada, Atezainagaz jokatu. Atezainak erdira, Gorkari, Gorkak baloia zabaldu, Aimar dagoan tokira. Aimarrek luze jokatuko dau. Baina Kevin entzat ez da erreza baloi hori hartzea, 87 minutuan. Txaloak urtsi Arrondok bere jokalei eta Gaizkape zutunik jarraitzen dau. Partidua jarraituten gustora egongo da bai gure Gaizka jarritano. Bilbao Atletikek partidu edo denboraldi hasiera bikaina emon dau. 5 partidu jokatu, 4 irabazi eta 1 bardindu. 13 puntu izango da Bilbao Atletikek. Eta nik ustot edonok firmako dunkela. Bilbao Atletikek lehenengo 5 partidutan 4 irabazi eta 1 bardintzea. Bera da, Bilbao Atletik da, bigarren B maila honetan, bigarren multzoan, talderik onena inungo zalantza barik. Eta gu geupe, Atletiken web horrian, streaming bidez, YouTube eta Facebookean be, lan egiten dugu gaur atzeena, merezite dugu, Zeberdiko ordubietan, kontuz orain Gernika Baroa lurrera joan da, epaila dino ez dago ala ezer. Hortxe dago Iker baloiagaz jaurti egin leike, Iker jaurti, Saladoren gorputzean jo, baloiagaz jarraitzen daue Gernika taldeak, azkenean Rojok baloia moztu, baloia Gernikarentzat, hori Ander da, Anderrek Gorkagaz jokatu, Parra, eskerretik jokatuten orain Gernika taldeko jokalaria, atzean izitzalado falta. Esaten ibilinaz geupe merezi dugula atxeena. Ordu bietan, nesken partidu emon dugu zuzenean, 4etan, Atletiken lehenengo taldaren entrenamentua. Eta 7etan, Bilbao Atletik Gernika zeuentzako, zue gustora egoteko. Gorka katarako dago. Bai. Txalo, zaparra da merezi dugu gupe bai. Gorka katarako dago falta, beso altzao.
Area barruan ipini Gorkak, ez dago inor, urrundu badazpada buruz, Inigo Vicenterentzat izango da baloia. Inigo Vicente katzera, rojo ritxi, esker lateralak, barriro behin Inigo Vicenteri. Kontu zor, baloia ez galdu. Ondo, Unai Vencedorrentzat, Unai Vencedorrek, Inigo baloia galdu azkenean, Lander baloiagaz, Landerrek Abaroa ritxi, Abaroa baloiagaz, hortxe dago Gorka. Gorkak jarraitzen daue baloiagaz, Landerregaz jokatu gure izan dago, baina pasea ez da ona izan, Benito Gez, Gaizka Larrazabal eritxi, barriro be kontrara zoan Bilbao Atletik, hortxe dago Muñoz, eskerretik jokatuten, Inigo Vicenteren laguntza duko, Muñozek erdira Gaizka Larrazabaleri, Gaizka Larrazabalek Benitori baloia zabaldu, eskumatik Benitok erdiratu, azkenean Igorren gorputzean jo eta kornerra izango da, Bilbao Atletikentzat. Segundua paino ez, 80. minutura heltzeko, ia 3 minutu bai luzatuko dabe paila, ni pentsen da not. Beraz, 83. Bueno, ni esaten nabil. Ondino ez dugu pankartxo ikusi. Ba, 3 minutu. Bai, 83. goaz. Ondino arkotxak ez dugu erakutsi pankartea, baina nik emetik tak argitxoa ikusiot. Eta bai, 3 minutu dela. Hortxe, 3 minutu. 83. falta. Hor Benitok salto egiterakoan eskuak ipini dauz, besoak ipini dauz. Eta falta izango da. 3 minutu falta jakoz partiduari. Jendea be konturatu da. Ze apurka jendea ja badoa. Gente pillo bat urbildu da Lezamara, Bai, gustu emoten dau. Lezamako armaia peolan ikustea. Unai Vencedorrek buruz. Orain Benitok, Gaizka Larrazabal. Gaizka Larrazabalek txarto jau. Vencedorrek atzera Gorkak. Aimar baloiagaz. Falta egin dutza Aimarreri. Baina, bueno, jarretzeko dino epaileak, Landerrek eskumara, antxe dago Gandiaga. Gandiaga rojo atxean itxigure, Gandiaga jarraitzen da ondo, gurutzatu Gorka Perez korner. Zentrala Bederto. Hogeita mago segundo, 80. minutua pasaudanetik. Eta kornerra Gernikak atarako dago. Kornerra Gernikaren alde, beso altzau. Atara Muñozek Inigo Vicente Paparrez kontrolatu, kontrara zora urten gure dau Saladok luze, Inigo Vicenteren esprine. Jo, 80. minutuan alako esprine egitea be baduko meritua. Hortxe Gernika eskumati jokatuten, ondorain, Bibienek baloia urrundu Landerreri helduiako. Opa, Landarren esarrera gogorra eta Bilbao Atletiken aldeko falta, Bibien lurrean dago. Nik ez dakit ikutu dagoan edo ez, baina ikutu badau min egiteko modukoa, Kontua kontu ja 81 eta erdi, beraz, minutu eta erdi, falta jakoz partiduari amaitzeko. Bilbao Atletikek 3, Gernikak bapes. Gaizka Garitanoren taldeak, garaipen garrantzitsua hortxe dozu errepikapena barriro. Lander berandu heltzen da, lurrera doa Bibian. Eta jokaldi honegaz iaia minutu bat. Bueno, bada lehen esan dut, garaipen honegaz, Bilbao Atletikek 5 partidutik 4. garaipena lortuko dau. Itzela, 4 garaipen eta bardinketa bat eta salkapeneko pole positionan jarraituko dau. Bilbao Atletikek lehenengo tokian. Atara Etxebarriak luze, Benito topa gurean, Benitok eta Anderrek salto egin dabe, zuzenean baloia eta atezainak baloia jokoan ipini, luze, Gorka Perezek buruz baloia urrundu, Lander ez da baloia horretzen heldu, urrundu orain Aimarrek, Abaroa korre Gorkagaz jokatu, honek Lander eritxi, Landerrek eskerera Gandiagari zabaldu, aurrean rojo dauko, Gandiaga jarraitzen dau baloiagaz, hortxe eskuin egalekoak, erdiratu egin leike, erdiratu eta kornerra izango da. Bateko sakea. Ni pentsot kornerra izan dela, baina ateko sakea, marra zeinan ni baino urbilago dago, eta ni baino beto ikusiko ban, beraz, 10 segundu falta jakoz partiduari, eta nik esango nuke Etxebarriak atara, eta danok etxera guazela. 3 eta bapez, amaitu da partidua, ez, pentsot txistua joko dagoela, baina ez, venga, jo txistua, 1, 2 eta 3. 1, 2 eta 3, orain. Amaitu da partidua, Lezaman. Bilbao Atletikentzat garaipena 3 eta bapez, Zilerok 1 eta bapez, Bibienek 2 eta bapez, eta Inigo Vicentek 3 eta bapezekoa. Eta Bilbao Atletikentzat 4. garaipena.
13 puntugaz, lehenengo tokian jarraituko dau Gaizka Garitanoren taldeak. Bueno, egun luze honetatik neskan partidua, Atletiken lehenengo taldeen entrenamentua eta Bilbao Atletiken partidua emon ostean, gu geuk agur esango dutzuegu, eskerrik asko dan hori hortxe egotearren, eta up Atleti. Kerdirak eta barrura doa, ez da Goño, rojo jarti, erretxasean Muñoz, eta azkenean Gorka Perez kanpora, ateko sakea. Txaloak lezaman, normala denez, galdu, pase luzea praderari, ez dago jokoz kanpo pradera Etxebarriak urten, eta oso ondo atezainak baloia kanpora. Oso adio Etxebarri atezaina. Epailak esan dutzo, lasai, txarlik ez dutzatara. Villa libre, jarti eskerrez, kongolo! Tigileke ez daulkuri topetan, pasea oso ona da Zillorentzat, Zillo kerdiratu, ez da heldu Iñigo Vicente. Pasea Iñigo Vicenteri, Iñigo Vicente baloia gaz oso pase ona da Gaizka, Zillero, gol! Hortxe da Iñigo Vicentek, jati, gora. Gora joan Diaga sartu da. Gaizka kerdiratu, gurrundu buz. Bibian! Gol! Baloia eroan Gaizkak. Gaizka Larrazabal legaletik aurrerantzadoa, pasea Zillerorentzat, Zillero kerdiratu, Gaizka ez da heldu, eta baloia pasea Anderreri. Anderrek esker zerdiratu, rematea Etxebarren eskuetara. Gaurrean dauko Zillero, Abaroak kerdira, Parra jaurti, Etxebarren eskuetara. Partidua, atara baloia Gernikak, errematea. Abreskuratu nahi vencedor lurrera, Iñigo Vicente, garri gelduko da, Iñigo Vicente, gol! Baloia gaz, aurrean animauko, Iñigo Vicente jarraitzen da, Iñigo Vicente erdira Larrazabal jaurti, gelditu.